Bueno, Itziar da lagun eta bidelagun alaixa oso, eta batez ben, Itziarrengandik gehien gustatzen izaten gauzetako bat da, bere celebretasuna, bere bertute bihurketan dauela. Bueno, itxoin. Bueno, Itziar da neska bat, alaixa, bastante celebria, despistadia be bai, zatik ez bai, despistadia da, zeba da. Baina ona da, batzutan hankia sartzen dau dano mouan, baina aurrea egiten dau. Bizitza honetan hori da, aurrea itxia,